zer esaten duen ikusi beharko da. Joan den urtean, Agustinaren senideok, 12/2016 legearen baitan sorturiko balorazio komisiotik pasatzeko aukera izan zenuten, eta 54 urte geroago, familiak Agustiniarregi biktima bezala onartzen duen Eusko Jaurlaritzaren ebazpena jaso duzue. Arrasateko udalak ere uste zintzoa du bizikidetzaren eraikuntza memoria eta egian oinarritu behar dela. Bai giza eskubideen urraketei dagokienez, bai urte askotan jasandako sufrimendu anitzei dagokienez. Helburu horrekin, 2018 urtean txosten bat aurkeztu genuen argituz elkarteak egindakoak, bertan jaso nahi izan genituen motivazio politikoko indarkeriak eragindako giza eskubideen urraketen biktima guztiak. Udalaren eskumenetan dagoena kontutan harturik, gertatutakoa ikusarazi nahi izan genuen.